primeran F1. 158, 20. Hotelak adinez nagusi direnentzat bakarrik zilegi? Niri ez zait iruditzen diskriminazioa denik. Azken finean, erakargarri turistiko bat besterik ezta? Ez dakit, oporretan, atxeden hartzea eta lasaitasuna helburu duenarentzat, aukera bat gehiago da. Eskaintza eta eskariaren jokoa da, eta negozio baten parte, nik uste. Nola lor dezake enpresari batek bere tarjeta, jende talde konkretu bat, bere hotelera erakartzea. Beste aukera batzuen artean, horrela. Ulertzen dut, zer esan nahi duzun. Merkatuaren menpe bizi gara, bai. Baina aurizateagatik bakarrik, adinagatik bakarrik, hotel batean egonaldia ukatzea, erabateko diskriminazioa da. Uste dut hori ez dela iritzi bat. Zerbait objektiboa iruditzen zait, ezta? Tratu berdintasuna urratzen du. Bai, denok horrela hasiko bagina, gure erosotasunaren alde, pentsa zertara iritsi gintezkeen, ezta? Bueno, tira. Baina ez da muturrekoa ere, ez zait iruditzen. Azken finean, denok dakigu helduen oporretako beharrak eta aurrenak ez direla oso bateragarriak. Hain justu ere, helduak lasaitasuna eta erlaxatzea bilatzen duen bitartean, aurrak mugimendua behar du, jolasa, eguna gauzak deskubritzen eman, eta talka egiten dute, erabat. Ados, baina zergatik daude sobera aurreen beharrak, Zergatik dira adin txikikoak moldeetan sartzen ez direnak? Aizu, nik nahiko argi daukat. Aurrekiko empatia falta izugarria dagoelako gizartean oro har. Gu denok izan ginen aurrak, zuetan ni, eta batzuetan badirudi, ahaztu egiten zaigula, Ez zaigu ahazten aurrak izan ginenik. Baina norberarentzat denbora hartzen dugunean, egun batzuez arnasa eduki nahi dugunean, ez da atsegina izaten adibidez, hoteleko igerilekoan ursi pristinak, negarrak edo oiuak jasan behar izatea. Oporraldi osoa horrela pasata, atera kontuak nola itzuliko ginateken. Gainera, hotelak, beste establezimentu askok bezalaxe, badute sarrera ukatzeko eskubidea. Ez dakit kasu honetan sarrera ukatzeko eskubide hori erabat legezkoa ote den, gizartea isteko mekanismo baten moduko zerbait da, ezta? Nire hotelean, nire oporraldian, nire gustuko eta nire moduko jendea bakarrik egotea nahi dut. Hola, eta zu, etzara talde horretan sartzen. Etzaizu arriskutsu xamarra iruditzen? Bai, izan liteke. Eta gehiago esango dizut, helduok ere ondotxo dakigu aldamenekoei enbarazu egiten, bai. Askok uste dute, oporretan edo zer egiteko libre direla, ez da kontu berria. Eta uste dut, denoi suertatu zaigula noizbait oporretan, oiuak, gehiei edandako jendea edo erabiltzaileek pilatutako hondakinak jasan behar izatea. Eta hoiek, heldu izan da ere, ez aldute inor molestatzen, Bai, zalantzari gabe. Horrek ere apurtzen du lasaitasuna. Baina, ez dakit, oso zaila iruditzen zait, hotel batean sortu litezkeen egoera guztiak kontrolatzea. Aldiz, oporrak egin nahi dituzten herritar taldeen artean eskaintza zabaltzea denontzat izan daiteke mesedegarri. Lehen esan dudana, eskaria eskaintza. Ez duzu uste, ala denik? Esan nahi dut, familientzako ere badagoela oporleku aukera zabala. Aurrak lasai jolasteko espazioekin, eta horrek berak sosegua ematen diela gurasoi ere. Pentsatu duzu, familiek ere nahiago dutela haientzako diseinatutako tokietara joan? Nola ditu behartzaio panpinaz eta aurrentzako ekintzez jositako oporleku bati? Ez daukate families only etiketarik? Baina, bueltan,
familia eredu jakin batean sartzen espazara, gizarte sentsura jasan dezakezu horrelako hoteletan ere. Bueno, ez da gauza bera, Hotel batzuetan sartzea eragozten zaie aurrei eta besteetan edonork du hotela inolako trabarik gabe erreserbatzeko aukera, barkatu. Aurrei sartzen ez ustea arrazoitzeko adina eta jarrera desegokiak erabiltzen dira, baina badirudi ahaztu egiten zaigula aurroriek guraso batzuek ere badituztela. Eta horrekin zer esan nahi duzu? Guraso horiena dela aurrenganako ardura, ezta? Jarrera desegokien aurrean gurasoek esku hartzen dutela, ustez behintzat, aldamenekoei, enbarazurik ez egiteko. Baina elitzateke gurasoek beste alde batera begiratzen duten lehen aldia izango, ezta? Askotan gertatzen da. Aurrak hoteleko igerilekuan edo hoteleko begiraleekin aparkatuta uzten dituzte, haiek lasai egon ahal izateko. Azken finean, haiek ere adults only batean sentitu nahi luketelako. Horrek ematen du ze pentsa, ezta? Tira, ez dizut esango arrazoi pixka bat ez duzunik. Baina dena den, uste dut, eztabaida honetan ezin dugula kasu konkretuetara jo, edo pertsonen gizalege eta jarreretara. Hemen badago egitate bat, normaltasunez martxan daudela, adinez nagusi direnentzako bakarrik diren hotelak. Imagina ezina zaigu hotelen erabiltzaileen profila, beste ezaugarri batzuen arabera mugatzea. Ez dakit, adibidez, zer gertatuko litzateke, hile horientzako bakarrik diren hotelak zabalduko balituzte. Edo jatorri jakin batekoentzat bakarrik. Aspaldi gainditutako debateak aktibatuko liratekela, ezta? Ala ez? Behar bada bai. Hala ere. Nik uste dut adults only hotelena ez dela hain arazolarria. Hotelen gutxiengoa dira, eskaintza osoaren 100%. Iruditzen zait gizarte moduan baditugula horren aurretik konpondu beharrekoak.